Egunon, Iruñeko Burgoen plaza honetatik, harri zahar hauek begiratuta, ziur gaude, ederki ongi dakiela, guk baino beto dakiela, plaza honek zenbat aldatu den Iruña azken 10 urte hauetan. Iruñeko alde zaharrean kokaturik, erdigunean kokaturik, baina era berean zertxobait izkutatua. Iruñeko udaletxeren albotik zaintzen eta zelatatzen ze gauzak gertatzen diren alde batera atzera begira, dudarik gabe, baina baita ere zer etorriko den zai. Urte asko egon ginen horrela ere Iruñeko eta Nafarroako pertsona asko, emakumeak, pertsona euskaldunak, ezkerrekoak, eta bar beti bigarren plano batetara bidalita, erregimenarentzat normalak ez ginen pertsonak ikusezin egina. Eta Euskal Herria Bilduri esker, Euskal Herria Bilduren atzean dauden milaka herritarren lanari esker hori aldatzen hasi da. Aldaketa iritsi zen eta Iruñeko udalera ere iritsi zen. Eta horregatik, diot, askotan gainera esaten dut, Euskal Herria Bildu dela herri honek inoiz sortu duen aldaketa tresnarik eraginkorrena. Decía que desde aquí, en la plaza, en esta plaza de los Burgos, que está en el centro mismo de Pamplona, pero al mismo tiempo un poco escondida, desde este costado, desde donde parece querer vigilar todos los movimientos, todo lo que ocurre en la casa consistorial, es fácil imaginar que esta plaza conoce mejor que nosotras y nosotros cuánto ha cambiado Pamplona e Iruña en los últimos 10 años. Asimismo, estuvimos también muchas personas de izquierdas, euskaldunes, gente trabajadora, las mujeres mismo en Pamplona, casi en un segundo plano, ¿no? Tan para el régimen aquellas personas que no son, como ellos mismos dicen, normales, pues nos han querido convertir durante mucho tiempo, además, en invisibles. Y gracias a Euskal Herria Bildu, gracias al trabajo de los miles de personas que están detrás de Euskal Herria Bildu, hori, eso ha empezado a cambiar. El cambio llegó también a Nafarroa y llegó, por supuesto, al Ayuntamiento de Pamplona. Y por eso, tantas veces suelo decir que Euskal Herria Bildu es el instrumento más importante y eficaz de cambio que ha surgido en este pueblo. Hemen, plaza honetan, orain dela urte batzuk, 2015ean, aurkeztu nuen nire burua Euskal Herria Bilduko zerrendaburu bezala hemen Iruñerako, hemen bertan, toki honetan bertan eman nuen nire diskurtsoa, Maider Beloki laguna ezagutu nuen egun arratsalde horretan, zenbatek edo nork esango zigun Maider zenbat gauza elkarrekin jorratu behar genituen urte hauetan. Ez ezagutzetik lagun onak izan arte. Orain dela 10 urte, eskuinak oso lasai gobernatzen zuen, Nafarroan eta Iruñan, bazterkeriatik, arrokeriatik, eta 10 urte pasa eta gero hori oso ezberdina da, erregimena hankaz gora dagoela esan dezakegu, eta gutxi horiek privilegioak galtzen ari dira besteon askatasuna handitzen den heinean. Iruña mundura, aniztasunera baita ere irekitzen ari da eta hori ja ez dute berriro itxiko, ez gaituzte berriro ikusezin bihurtuko. Ateak zabaldu ditugu eta kolorez jantzi gara. Decía que en esta misma plaza, hace ya algunos años, presenté mi candidatura como cabeza de lista de Euskal Herria Bildu para Iruña, para Pamplona, que en este mismo lugar di entonces, en 2015, mi primer discurso, la misma tarde que conocí a la que hoy es una buena amiga, Maider Beloki, y le comentaba en euskera. Que quién nos iba a decir entonces el camino larguísimo, profesional y por supuesto también personal, que íbamos a recorrer juntos en toda aquella senda ilusionante del cambio. Hace 10 años la derecha gobernaba con comodidad en Pamplona y en Nafarroa. Gobernaba desde la imposición y desde la soberbia. Y hoy en día, 10 años después, podemos decir que literalmente el régimen está patas arriba y que, desde luego, esos privilegios de unos pocos se van diluyendo en favor de la libertad de todas y todos. Hemos abierto las puertas y, además, hemos vestido esta ciudad de mil colores. Iruña eredu bat da Euskal Herria osoarentzat, dudarik gabe, posible denaren eredua, alegia. Aurre egin diogulako eskuinari, ustelkeria argitzen eta salatzen, aldaketak eragiten, bestelako kudeaketa posiblea dela erakusten, pertsona guzien eskubideak erdigunean kokatzen, politika feministak eta jasangarriak bultzatzen eta baita ere politika sozialetan hiri hau erreferente bat bilakatuz. Eta dagoeneko posiblea izan dena, posible izango da berriro, posible egingo dugu guk berriro. Decía que Pamplona Iruña se ha convertido en un referente en muchos aspectos, en un modelo, concretamente en el modelo de lo que puede hacerse, de lo que sí es posible hacer, porque desde aquí, desde Iruña, le hicimos frente a la derecha denunciando, por ejemplo, las corruptelas, también, por ejemplo, impulsando políticas de cambio, demostrando que es posible hacer otro tipo de gestión, colocando también los derechos de las personas en el centro de la actividad política, impulsando políticas feministas y sostenibles y siendo también y convirtiendo esta ciudad en un referente desde un punto de vista de las políticas sociales. Y lo que demostramos que es posible, demostraremos que es posible hacerlo de nuevo, una vez más, posible. Haremos posible ese cambio. Iruña jaio zen, estadu europar baten hiriburua izateko, eta horregatik bere historia luzea baditu, zabalguneak eta harresiak. Horregatik, hemen, toki honetan bertan orain dela 6 urte nire burua aurkeztu nuen toki honetan bertan, berreskuratu nahi ditut momentu horretan, diskurtso horretan aipatu nituen hitzak. Argako hiri zaharrak inoiz baino gehiago behar du zabalgunea. Ilusioz eta irudimenez beteriko laugarren zabalgunea. Molde zahar eta zaharkituak hautsiko dituen modeloa, moldea. Gure esku dago izan zitekeen hiri distiratsua berriro berreskuratzea eta tematzen baldin bagara lortuko dugu. Nafarroa eta Euskal Herria aske ikusiko dugu. Terminaba diciendo que Pamplona, Iruña, surgió, nació con la vocación de ser un referente, de ser la capital de un Estado europeo. Y su historia larguísima está llena de murallas, de muchos tipos de murallas y también de ensanches. Por eso aquí terminaba repitiendo las palabras con las que terminaba hace 6 años mi primer discurso en este mismo lugar, cuando decía: Pamplona, Iruña, la ciudad, la vieja ciudad de Larga, necesita hoy más que nunca de un ensanche. Un ensanche nuevo, cargado de ilusión y de imaginación, que rompa los viejos estilos, los viejos moldes de la política. Está en nuestras manos recuperar aquella ciudad brillante con la que soñaron nuestros antepasados y si nos empeñamos lo conseguiremos. Veremos una Nafarroa y una Euskal Herria libres. Eskerrik asko. Josebak esan duen bezala, 10 urte pasa dira dagoeneko, 10 urte lehenengo aldiz Bildu kasu horretan, hauteskundetara aurkeztu zenetik, 10 urte Legeztatze hori iritsi zenetik eta 10 urte hauetan gauza asko gertatu da, gauza asko aldatu da eta gertakizun eta aldaketa horietako askotan Euskal Herria Bildu funtsezko agentea izan da. Nafarroari begiratuta agerian geratu da urte hauetan guztietan EH Bildu indar politiko determinantea dela eta izan dela eta izango dela. Determinantea eta Iruñako kasua, eta hortik aurrera hainbat eta hainbat herritan demostratu dugulako herrietan bestelako gobernantza eredu bat posible dela. Herritarren eskutik goberna daitekela, bestelako politikak egiteko, zintzotasunez. Eta determinantea Nafarroari begiratzen badiogu, baina baita estatuari ere eskuinari aurre egiteko. Ez dago zalantzan jarriko duenik eskuinari gehiengo alternatiboak osatzeko Euskal Herria Bildu funtsezkoa ez denik. Ez dago zalantzan jarriko duenik Euskal Herria Bildu indartsu bat ezinbesteko tresna dela, berme eraginkorrena, tresna eraginkorrena dela eskuinari aurre egiteko. Eskuinaren eragin politikoa eragozteko eta eskuinaren politikak alde batean uzteko. Yo diría que la fortaleza de Euskal Herria Bildu a lo largo de estos 10 años ha consistido en la convicción de toda su base social de que es posible hacer lo que parece imposible, de que es posible cambiar las cosas si se hace de la mano de la ciudadanía. Desde 2011, y recuerdo aquella investidura de Yolanda Barcina, que venía de ser alcaldesa de esta ciudad y pasaba a ser presidenta del Gobierno de la mano del Partido Socialista, y en aquella sesión de investidura Yolanda Barcina dijo, y nos dijo, mirándonos a los ojos, que era una mala noticia para Navarra que Bildu estuviera representado en aquel Parlamento. Y le contestamos que por supuesto que era una mala noticia, pero desde luego que era una mala noticia para los que pretendían mantener el status quo de tantos años y los que pretendían que nada cambiara. Y a lo largo de estos 10 años hemos visto cómo se han dado pasos en el camino del cambio. Ya en aquel momento estábamos convencidas de que era posible avanzar en ese cambio político y social, de que era posible el entendimiento entre diferentes, de que era posible llegar a acuerdos y de que era posible gobernar las instituciones de otra manera, como he dicho antes, desde la honestidad y de la mano de la ciudadanía. Gaur, pandemia baten erdian gaude, eta pandemia horren ondorioak ikusten ari gara, ondorio latzak, osasun arloan, arlo sozialean, arlo ekonomikoak, jende asko ari da gaizki pasatzen. Eta egoera honek geure helburuak zein diren are gehiago berresten gaitu. Jendarte duina behar dugula eta burujabetza behar dugula geure erabakiak hartu ahal izateko. Y es que la pandemia ha dejado en evidencia las carencias de un sistema económico y social que no sitúa ni a las personas ni al territorio en el centro de las políticas. Ha dejado en evidencia también que no tenemos soberanía suficiente para poder tomar las decisiones que en cada momento sean necesarias para proteger la salud y el bienestar de la ciudadanía. Y por eso nos marcamos dos grandes retos que son por los que vamos a seguir peleando a lo largo de los próximos años. Y es una transformación profunda en materia política, de económica y social, para hacer un reparto más justo de la riqueza, para aplicar políticas feministas que sitúen los cuidados y a las personas en el centro de las políticas, para desarrollar un modelo productivo más sostenible, más pegado al territorio, para garantizar unos servicios públicos de calidad. Y, por otra parte, soberanía. Soberanía para poder decidirlo todo, para poder cambiarlo todo. Konbentzituta gaude Euskal Herria Bildu dela eraldaketarako bidean, burujabetzarako bidean, tresnarik eraginkorrena. Eta konbentzimendu horrekin burutzen ari gara Euskal Herria Bilduren bigarren kongresua. Kongresuaren amaierako fasean gaude. Zuzendaritza berriaren hautaketa daukagu. Orain, animatu nahi dut, EH Bilduren militantzia guztia egun hauetan boza ematera eta igandean BECen egingo dugun ekitaldi nazionalean indarrak hartuko ditugu, aurrean ditugun erronka itzel horiei denok elkarrekin aurrera egiteko. Mila esker.